Ongi etorri kuartel nagusitarrok! Mil esker nire asmakaririk handienaren aurkezpenera etortzeagatik! Hona, segurtasun jauna! Nire lagunentzat zer louen. Lagunak gara orain? Adio ni, maiestate! Barrezkarri diren bi lagun hautatuko ditugu eta ezkutuan patia sarratzaile bat hurbilduko zaio. Orduan beste umearen ahotsa imitatuz belarrira gauza oso itxusiak xuxurratuko dizkio. Horrela, elkarren artean haserretuko dira eta lagunak izateari utziko diote. Zoragarria, ez da? Primeran! Bidalitzazu lanera behinkoz! Tira, bizkor! Ados, konforme. Arturo Quiroga, poliziako komisarioa eta biktimaren neba. Askatu, Margo, oraindik gara izaude! Garaiz nago? Garaiz justizia egiteko, Marina. Horretarako baino ez. Atzera! Arturo! Atzera! Zuk zer egingo zenuen? Zer egingo zenuke? Esan! Erne denok sasikumeok! Klaseko gerra! Michel Remdo korridorera, Alemaniako armada zarete! Prestatu borrokarako! Hartu. Nien nagoenean gogoratzeko. Zuetara hilko! Barruan hildanago, Jing. Oh, bekira! Nire sufragisten panpinak! Boto emateko eskubidea! Kontuz aldizkoekin! Ez dela egia! Gezurra esan du! Gezurra esan du beraz, Jing? Orduan nik hau egiten dudanean. Zergatik ez du ezer sentitzen? Neukaz alduko dizut. Paralizatuta dagoelako! Gehiu egin du puta gezurtia! Nola usartu zara podi puta deitzen? Nik zuri purdia garbitu dizut. Max, gaur zu artifizialen festaragoaz! Pertsona oso garrantzitsuak gara! Barkatu, berandu natorri zozki ordurako, baina marrubizkoa neuk eskatu dut. Barkatu, izozki ordua gauza pribatua danik bikaikuren kontura izozkia doan jateko. Baina neu naiz! Neu naiz, James! Aparta! Antzezpen bikaina. Baina argi ikusi dut musikalak pertsonaia bakarra behar duela. Franklinen pertsonaia. Agure betaurreko dun, asmatzaile jakitun, galdera bakarra izango alnaiz ni izarra. Izena, Benny, deitura, Frank, eskerronez utzi gaitu denak. Izorian zelaia beste auzoan, entzun jarri nazazue $1 jarri nazazue $1. Betiko! Barkatu ustekabeko aiten aldi honengatik, ez dira arazo teknikoak ditugu. Aproposa, maskota bat behar dut nire ikuskizunerako, guazen sesterzio batzuk irabaztera. Azken orduko izen emate bat omen dugu, orden alfabetik eta bere txakur narrasa! Ba, politia, erakutsi zer dakizun egiten. Hurrengoan itxasizar bat aukeratuko dut. Emanaldi txiki kaskar bat bakarrik falta da. Barbaroa! Alegia, noteziarra! Orain dikote galiarre romatar bat, homeopatik eta bere txakurra vitamin! Vitamin, gure txanda! Jepetok Pinotxo egin zuenerako. Galdua zuen bere seme bakarra. Munduak aurrera jarraitu zuen. Baina Jepetok ez. Eta hortxe, agertu naiz ni. Ni Sebastian Txirrita nauzu etxearen jabea. Nire jabetzari buruz dituzun planeta asmoak nirekin eztabaidatu behar zenituzke eskubidea dut. Esan zenizkion gauza guztiak esanta gero? Zama zela esan zenion, zama! Mutikoak maite zaitu. Zuk ezin duzu beste horren beste egin? Jokatu aita baten moduan, izan benetako aita. Eta ez agure setati bat beti negarrez galdutakoagatik. Ni gaixoa ni. Ez zara haren maitasuna ikusteko gauza. Ni xomorroa naiz jauna, baina gauza pare bat irakatsi beharko. Nora zoaz? Nire semearen bila! Nola ezagutu zenuten elkartzuk eta senarrak? Kontatu dizut, troll baten atzaparretatik salbatu nuen. Bi troll! Bai, badakit.
Asteak joan ziren elkarrekin ateratzeko eskatu zidanerako. 2 aste asko jota. 5 izan ziren. Nola mugiaraziko ditut mendiak, aita? Zulo txiki bat egiten dudanean ikaratzen bazara. Gauza handiak nahi dituzu niretzat. Baina ukatzen didazu edozein asmo. Edozein gogo. Edozein nahi. Zugan sortzen ez dena. Elrond. Anaia bat bezalakoa da niretzat. Amaren umetoki berean sortu balitz baino gehiago. Kazadumeko gerrariok! Une honetan bertan, gure aroko kondaira handia idazten ari dira. Borrokatu nirekin, mundu osoak ikustezan, ipotxon leialtasuna, indar sendoagoa dela edozein, sorginkeria baino! Sakonagoa, lurraren ezurrak baino! Borrokatuko gara, gure lagunekin!